Bihotzeko arazo batekin sortu zen Aloña eta hortik atera du bere liburua. Bizi bihotzak eztanda egin arte. Gurekin da Aloña Erauskin. Arratsaldeon, Aloña. Arratsaldeon. Kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Oraintxe hasiko gara zure kardiopatiari buruz hizketa, baina zuk diozu Tolosako zezen plazan biluzik bezala sentitzen zarela orain, liburu argitaratu ondoren ulertzen dut. Bai, egia da, orain dela urte bete etorri nintzela honea zuengana, eta orain dela urte bete biluztu nintzen lehen aldiz. Baina orain, liburu honekin, ze esango izet. Ja, nao, kulero ikere gabe. sortzetik kardiopatia bat duzu, ezta? Azalduko diguzu zertan datzan? Bai. Ni orain dela 25 urte jaio nintzen, 1989, eta jaio nintzen sortzetiko kardiopatia batekin, bihotzeko arazo batekin. Arteria, biriketa joan arteria daukat handitu egia, eta orduan odol gehiegi juten da biriketara. Eta 24 ordu hoitan sortu zuan balbula bat, erregulatzen duna zenbat odol pasa biriketa eta zenbat ez. Eta horrei esker, damazkit 25 urte bizirik. Bai. Zuri horrek egunerakotasunean zertan eragiten dizu? Abeitu, zuri entzun dizu, zure izena barkatu Iratxe uste zala. Iratxe, bai. 2022an krak egintzen nula. Zuk ere krak bat aipatu duzu. Bai. Eta nik ere aipatuko dizuet krak 2.0. Eta hori da gainea liburuko atal bat. Eta da 2022koa. Azaroan 7 arte, nik bihotzeko gaixotasun baneukan, nio bizitza normala egiten hon. Nik gizarte zitzaia naiz, gradu bat ikasiet, eta gazte denbo polit bat pasaet. Oendala bi urte, zu bezala azaroan 7an bihotzak estanda intziten. 280 pultsaziotan jarri zitzaiten bihotza, eta gelditu inbar izan zidaten berriro martxan jartzeko. Honek zekarriu, bauain arteko prozesu eta askatasun hori bertan bera gelditzea. Eta bizitza berri bat eraikitzea. Olaxe hasi nintzen nire lehenengo proiektu honekin, aloeder proiektuakin, sareetan gizarte hezkuntza lan, zenbat eta beste. Baina, esango dugu lan kontraturik ezin detela euki. Zergatik, inkapazidadea lortu etelako. Orduan jubilatuta nago. Nola erantzungo dizut honei, jubilatuta egotea baino, hobeto, herriko jubilatuekin paseoan eta bizitza lasai-lasaia. Erresa egintzaizu, galdetu nahi, erresa egintzaizu bizitako guztia liburu batean sartzea? Egia esan bai, ze askotan esan duten bezala antzi indet. Bertan idatzietenen, gauz asko antzi inditut, antzi zezentzutan, noski bizi guztiak eukiko ditutoi, kapitulo horiek hor eta atal horiek eta bizipen horiek hor, baina idatzi eta utzi ditudanen, gainetik kendu ditudala bezala sentitzet. Ze erresa da askotan kontatzea ez, baina ja, paper eta tintan da honen, hemendik urte batzuta ere irakurle bezala sartu eta nik irakurtzetenen, ja hor dao, baina gainetik kendu ditut. Bai. Oso letretakoa zarazu, bai. Ez da, oso okerrez baldin banago, horrek esan nahi du idaztea, beti danik gustatu izan zaizula? Bai, txikitatik, nire umetako jokuik gustoko nazan, beti idaztea. Eta amak ogia erosteko esan dit, amak ogia erosteko esan dit. Eta are gehiago, institutoan matematika beti suspenditu duten nun. Latinetik junitzen, filosofiatik, historiatik, hizkuntzetatik, asko maite ditut hizkuntzak eta batez ere euskera. Orduan, idaztea, nire kardiopatia ikusgarri egitea eta euskera lantzea, eskezte ze aukera hobegoa. Gainerako gonbidatuei ere galdera antzeko egin diet, baina badaukazu liburu hortatik aparte idazten jarraitzeko asmoa ze. Gaixotasun mentalak, sarritan dakar, gaixo dagona, dagola, bere buruarekin denbora guztian. Ni. Ez dakit nik bihotzekoak ondorio antzekoa daukanala ez, baina beste batzuen bizitzan sartzeko gogoa gelditu zaizu? Sartu naiz, zen nire liburuan nire testigantza eman dut, baina baitaren nire gurasoena eta nire bikotearena. Elkarrizketatu egin ditut, eta nik aloeder proiektu honekin elkarrizketak egite ditut eta buru osasuna lantzen dut, eta behaiei ez nien kamara baten aurre jarri nahi. Nahi nien paperean beraien testigantza jarri, sartu naiz. Beraz, elkarrizketak ere aurkituko ditugu liburuan zea. Baina oso berezia izan da, zen ere gurasokin inoiz enun esperientzia hau bizitu, bai, txikitatik, naturaltasun guztiz hitz egin dugun ere kardiopatiaz, baina sekula ez ginen jarri, irurok beste inor gabe, bazkalosteko kafe batekin, Miguel Urdangarin fondon genula hitz egiten. Eta galdetzen nien, eta gauza asko zeuden, ez kontatu etziatelako nahi, baizik eta ez zalako sortu momentuak enekizkinak. Gauza oso potolo gaude, kontatu zizkietenak, 25 urtekin enteatu nahi zenak,
eta ulertu ditutenak. Eta nori zuzenduta dago liburua, Aloña? Lehenik eta behin, nei. Lehenik eta behin, nei. Ze augustian nik bizituet. Eta mereziet, baita ere rekonozimentu hau, nahi det, nik berriz diot, liburu eskuetan detenez, ez zuek ikustez baukazuela, nire hau hendik web horrin dao, igandean atea zan, eta orduan prebentan gaude, baina hendik ez dakat fisikoki, nik nahi det nire liburua irakurri. Orduan, lehenik eta behin niretzako, opari brutala, eta gero gizarte guztiantzako. Ezteko, saretzeko, kardiopatia daukan jendeantzako, minbizia daukanantzako, esklerosia daukanantzako, familian gaixo bat daukan horrentzako, umeentzako, zergatik ez. Bizitza uler dezaten, zer dan, bizitza ez da jaio eta 80 urtekin hilko gea. Bizitza da, 25 urte txorekin ere, hau guztia pasa daiteke. Orduan, denontzako, esango nuke dela. Bitxia iruditzen zait, zure liburua berriz irakurtzeko gogoa izatea. Zer niretzat gauza desatzeginagorik ez dago. Zer aizea irakurtzen da, aizea konturatzen, hau hobeto egin behar nuen, hau sobran dago, hemen falta da ez dakizer, niri ez zait gustatzen nire lan. Ez sufrikario bat izan daiteke hori, ez da? Nioa kaso, zuk hainbeste idatzitu zuia aspertuta zaudela, nire bate eta bakarra izango aseguraski, horren kiston ilusio egin. Azieratik niri gertatu zait, nik itzuli egin dut gero gaztelerara, eta gertatu zitzaidan hori, hasi nintzenean itzultzen dan aldatzeko gogoan, neukan barri. Horregatik, bai niri bekuriosoa egiten zait, irakurri berriro, irakurri nahi hori. Egi eda, idaz, ja, aspertu nintzala, esaten du, nahikoaek, noiz aiatukoek, ordena horre izteko, ez? Baina baina, fisikoki hartu nahi dut, usain du nahi dut, eta irakurle paperetik, irakurri nahi dut, pasaeten guztia. Bai. Zuen, izen buruak aintzat hartzen bali maitugu, bizi bihotzak ez tanda egin arte, nire minaren etxean, 7300 estitalopram hori erderera itzultzeko ondo, ez da? Ze metafora dago, ze metafora dago horren atzean? Botikak hola izena du, ez da? Hori da nik hartu dodan botika. Momentu baten, ni nahi noen beti botika dosia jaistea, eta joaten nintzen psikiatranera, eta esaten nion, eta, bueno, ja, hasiko gara jaisten, eta... eta jeitzen hasiko garela esan zidan egunean, esan nion. Egin hauen kalkuloa azkar bat, eta liburu bat oparitu nion zifrarekin, esan 7300 miligramo estitalopram. Hemetik aurrerakoak beharrezkoak izango dire, baina inartenekoak beharrezkoak izin dire. Ezo, benetan eskertzen dizugu ikaragarri hiruroi etorri izana, asko ikasi dugu gure gaur zuen historiak entzunez,